Lehenengo eta behin eskerrak eman gurekin konfiantza eduki daban jende guztiei. Benetan oso pozik nago, nahiz da pixkat ondiokan zitu hau ezin da edo nabilen, ez dakit pixkat datorkidan ardura eta pixkat zehatu da, horre pixkat ondiokan denbora pixka biako situatzeko, baina guk sensazio honak gendukan kanpainan zehar, urte luze batez eta lau urtean zehar ahalegindu bera oposizioan lan on bat itxen, ez dakit zenbateraino hori jendian aio da, baina ikusten da azkenian horrek bere etekina eman da bala, eta guk goina azkenengo kanpainan sartuta eta ikusten gendun, ez dakit, ambiente positibo bat zauala, pentsatzen gendun aukeri eukiginkiala irabazteko, baina egizia esan, nik ez naban benetan pentsatzen halako garaipen bat lortuko gendunik, eta benetan oso pozik gaude. EH Bilduk orokorrian bastante emaitza onak lortu ditu bai hemen eta bai Gipuzkoan orokorrian, eta zer oso seinale da, pixkate balorazio.